Monte Albertia institutotik jakitera eman digutenez datorren uztailak 4 bitartean, hau da, larunbatera arte, formakuntza zikloetarako matrikula epea zabalik dago. Ile apaindegia eta estetika izango dira datorren ikasturterako izena emateko ikastaroak eta azken urteetan arrakasta handia izan dute. Monte Albertiak esfortzu handia egin du azken urteotan eta gaur egun D ereduan eskaintzen du ikasketak egiteko aukera. Informazio gehiago eskuratu nahi izan ezkero ondorengo telefonora dei dezakezue 943-132-222 edo bestela Monte Albertiara bertara hurbildu besterik ez duzue. Ile apaindegia eta estetikako formakuntza zikloak beraz, datorren ikasturtean interesgarriak direla iruditzen bazaizue, oraintxe duzue epea informazioa jaso eta matrikula burutzeko.